Katu Egoduna komikiaren egileekin bildu gara. Jurre Ugartek egin du gidoia, eta Joseba Larratxek marrazkiak. Enkargu batetik, eurena den zerbait sortu dutela nabarmendu dute. Gustura egin dute proiektua. Ideia niri sortu zitzaidan, ze editorearen enkargu bat izan zen, eta editoreak eskatu zidan idazteko istorio bat, non katu bat azaltzen zen, eta non artelanak azaltzen ziren. Eta hortik aurrea, nirea egin behar nuen istorioa, ez? Orduan, artelanak eta katuak batez ere niri misterioa iradokitzen didate, ez? Orduan, sortu nahi izan dudet misterioz betetako istorio bat. Katuak arrunta izan behar zuen, baina nik katuaren izaeraren ohikotasun horri zerbait berezia gehitu nahi nion, ez? Eta nola katu egodunak existitzen dira errealitatean, gutxitan, baina existitzen dira, ez ohikotasun hortaz baliatu naiz, ez? Historiari misterio kutsu handigoa emateko. Oraingoz komikia eskuragai dago formato digitalean, bai euskeraz eta bai gazteleraz. Uste euskeraz dagoela Kumik izena duen komiki digitalen web horri batean. Baina polita da nintzako komikian, antagonista eta protagonista pertsona bera dela azkenean. Ematen du bera dela gaiztua, baina gero bera da protagonista baita ere. Bere obsesio hori kontatzen da. Bai, eske... Bai, hori da. Katuak euren bizitzako animalia garrantzitsuenetako bat bilakatu dira. Aurretik, euren animalia gustukoenak ez baziren ere. Ez da ez ditu ala gustoko, ez ditut inoiz katuak izan etxean, izan ditut lagunak etxean katuak dituztenak, eta tokatu izan zait haien etxean lo egitea eta horrela eta pixka bat konbibitzea katuekin, eta ez diet simpatia berezirikan. Orduan izan da niretzako pixka doit ere komiki hau egitea horrelako erronka moduko bat, fijatu behar nintzelako katuak nola mugitzen diren, zer egiten duten, badituzte katuek horrelako gesto tipiko batzuk eta pixka bat bilatu behar nituen. Eta azkenean suposatzen dut komika bukatuta beti izango diola orain katuei olako simpatia minimo bat, ez? Baina komika egiten ari nintzen bitartean ez duen aspertuko naiz katuak marrazteaz eta gainera ez dira nire animalia gogokoenak. Baina azkenean gustora, oso gustora. Gustoko ditut katuak batez ere egodunak.